Erori banaiz ere gorantz erori naiz, nola ura zalarat. Asteburu honetan kilometro zero egitasmoko beste jardunaldi bat izan da Zerkausian. Larun batean, maiatzak 14 Donostiako Jarra jatetxeko eta Astigarragako Rosario jatetxeko sukaldariak merkatuan izan dira gareko produktuak erosi eta herritarren aurrean mokadu goxo bat prestatzeko. Jose Aizmendi Jarra jatetxeko sukaldaria eta Txaro Zapiain Rosario jatetxeko sukaldariak goizean goiz hasi ziren lanean. Aurrena, Zerkausitik itzuli bat eman zuten eta osagaiak erosi. Ondoren, herritarren aurrean meneatu zituzten solana lauean. Eta azken emaitza herritarren artean banatu 11:30 inguruan. Ilarra osagai nagusitzat hartuta plater ezberdinak egin zituzten eta dastatzeko eman jendeari. Erortzeko beldurrez garelako usten diogu elkarri, oinez ikasi orduko egan